artezgailu zilindrikun ingo deun lehengo lana izangoek tornoko punto bat arteztien. Orduan, hemen ikuste zue tornoko punto hau, azkauta, eta ikuste zuenez puntak ja zeo gaztauta. Orduan, gure lana izangoek punta hori ondo zorrozti. Hortako burue 30 grado irai hau, hori ikuste zu 30 gradoa dagoela, eta egiaztatu di hau erlojo konparatzaile batekin. Indiat punto berri bat jarri, 60 grado zauzkek, 60 zatibi 30, beraz, kabezala 30 gradoa inklinatu baldin mazeu, eta palpadore ukitzaile horrek ikutze baldin maik pieza eta nik hemen rekorrido mate baldin mazoat, erlojo konparatzaile esliki moitu. Eta ikuste zuen bezala moitzek, baina bueno, oso gutxi. Horrek esan nahi, 30 grado ingurun dakeula gure burue inklinauta. Oin urrengo lana izangoek, ja, kendu erlojo konparatzailea eta harrikekin arteztu kono. Bueno, hau ez, izurrota daun, hau. Vale?